Garagardo eta Garagardo ekoizleek 0 kilometroaren alde egiten duten apustua indartzeko, lupulu barietate desberdinekin egiten ari diren lanak erakutsiko dizkizuegu gaur. Gero, San Isidro eguna eta Food for Future biltzarraren 2. edizioa izango ditugu albiste. Ernesto eta Edurne Aguraingo 2 gazte ekintzaile dira, eta lorategi zoragarri eta koloretsu bat erakutsiko digute, Ilur Garden. Bizkaiko txakolinari buruz hitz egiten amaituko dugu. Jatorri izenaren festan, lehen botila txakolinari kortxoa atera eta uztaldi berria dastatu zuten. Duela aste gutxi albisteen atalean lupulu basatia hautatzeko proiektu eta entsegu bati buruz hitz egin genizuen. Helburua 0 kilometroko garagardoak ekoiztea. Bizkaiko Foru Aldundia eta Aleobitro enpresa bioteknologikoa elkarlanean aritu dira Zailako frutagintza estazioan lupulu barietate desberdinak lantzen eta aztertzen, jakiteko ea lupulu berri horiek onak diren gure garagardogileen lantegietan erabiltzeko edota egokiak diren haien ekoizpen sistemarako. Aleobitro enpresa Zamudioko Parke Teknologikoan dago. Antoniok eta Enekok sortu zuten 2014an. Gaur egun 5 lanpostu ditu. Eneko eta Victoria enpresan daude gaur eta etenalditxo bat egin dute Aleobitro guri aurkezteko. Aleobitro bioteknologiako enpresa bada eta alde batetik egiten ditugu landarak eta kimika, geure ikerkuntza eta garapeneko linea de negozio deritzon linea horretan, eta beste aldetik egunerokotasunek emote oskune da analitika kimikoak egiten dugu industria farmazeutikorentzako. Aleobitrorentzako 2014 urtean sortu zen, eta guretzako horrelako inkubagailu baten, hemen gauzen Bizkaiko Aldundiak daukan inkubagailu honetan, hasi ginen, eta guretzako oso importantea zen, ze azkenean bioteknologia nolabaiteko ekintzailetza garatzeko azkenean elementu asko behar dira, eta elementu horiek gehienetan oso garestiak dira. Orduan, geuretzako gauza indispensable bat izen zen, eta, bueno, ekintzailetzarako oso importantea da baita bioteknologian horrelako eraikuntza bat izatea Bizkairako eta Euskairako. Euskal Garagardo elkarteak hurbileko produktuekin egindako artisau garagardoak sustatzen ditu besteak beste. Arabako garagarrei 0 kilometroko lupuluak gehitu nahi dizkie orain, eta horrela hasi zen proiektu hau mamitzen. Harremanetan jarri ginen Euskal Garagardo elkartearekin, eta beraiek komentatu ziguten nola horrelako kilometro zeroko garagardo bat izateko, eta sagardo bat izateko, behar zala bertoko lupuloa, ezta? Eta orduan, guk ikusi gainoen, alde batetik hasi ginen barietate komertzialekin, eta ikusi gainoen, landarak nolabaiteko arazo batzu zituztela, eta in vitroko kultibo hau beharrezkoa zala landarak gaixotasun gabe eta plagari gabe izateko. Hori alde batetik, eta gero, hasi ginen ere, baita ere, beste munduko parte batzuetan ere, hasi direlako, hasi ginen egiten, bertoko lupuloarekin lan egiten, ez? Azkenean bertoko lupuloa ikusten genuen landara hau, gainera hemen autoktona da, eta landara oso ondo ematen den landara bada, eta orduan, esan gainuen zergatik ez, bertoko lupuloak erabili, bertoko garagardoa edo sagardoa egiteko, eta horrela hasi ginen. Lupulu hautatzaile gisa egiaztatzen duten ziurtagiri guztiak ditu Aleobitro enpresak. Derioko nekazaritza eskolako berotegietan hilabete inguru egokitzen igaro ondoren, in vitro landatutako lupulu barietateak eskuratzen dizkio Foru Aldundiari. Guk hemen egingo duguna, aukeratu ditugun edo hautatu ditugun lupuloiek garagardoa egiteko edo sagardoa egiteko, hemen egingo genuena da beraien nolabiteko ekoizpen, in vitroko ekoizpena. Orduan, zertarako, gaixotasun gabe edo plagari gabe zailara eramateko. Orduan, in vitroko prozesua apurtxo bat, hemen biderkatu egiten dugu materiala, gero sustartu, gero aklimatatu, eta azken finean hemen aklimatazio prozesua bukatzen dugu kamar honetan. Hemen egongo da 4 edo 5 aste, eta gero beste 4 edo 5 aste emango ditu Derioko nekazaritza eskolako negutegietan. Bereiekin hitzarmen daukagu, elkarlana estu bat daukagu beraiekin,
eta handik ja zailara edo beste esplotazioetara eramateko kondizio egokietan egongo da. Enekok zailara egiten dituen bisitak etengabeak dira. Egun euritsu batean, iruzkinak trukatu ditu Urtzi eta Manurekin hazkuntzaren bilakaerari buruz. Handik egun gutxira, frutagintza estaziora itzuli ginen hurrengo 2 urteetan lan egingo duten lanaren berri jakiteko. Dudarik gabe, lupulu landare txikien hasiera lagundu dute egun eguzkitsuek. Bizkaiko Foru Aldundiaren frutagintza estazioak eta upategi esperimentalak 1903 urteaz geroztik eskaintzen die bere zerbitzua baserritarrei. Jarduera etengabea da upategian, fruta arboletan eta mahatxondoetan. Adituek lursailak mimatzen dituzte eta barietate eta tratamendu desberdinekin esperimentatzen dute. Lupuluari dagokionez, barietate komertzialak eta basalandareak landatu diren leku bat bereizi dute. Pixkanaka eta barietatearen arabera, landareak hazten doaz. Hemen daukaguna, 6 bariedade lupulo dira, 5 bariedade komertziala dira, eta beste bariedade bertakoa edo silvestrea. Eta apata izena jarri diogu, apata monasterion aurkitu zelako edo handik datorrelako. Apata bariedadea hauxe da, 5 hauek. Ikusten den bezala pixka eta aurreratu gadoaz, eta hauek aurkitu zian ustet erreka ondotan, apata monasterien inguruen. Eta ideia da, bertako izanik, ea hobeto adaptatzen den bai gaixotasunetara, bai terrenora, eta hola, kilometro zeroko produktu bat lortu, eta eraberean, gaur egun ekologi eta begiratzen diogunez, tratamentu gutxiago behar izatea. Laster lurraldeko hainbat eskualdetan bildutako beste basa barietate batzuk landatuko dira. Oaingoz, bariedade bakarra daukagu, apata, beste 5 silvestre, baina aleobitorekin daukagun konbenioari esker, ideia da gehiago sartzea eta ikustea nola doazen, eta zein duen aptitude hoberena komertziala izateko. Urtzik frutagintza estazioko beste teknikari batzuekin batera egunero bisitatzen du sail txiki hau. Lupulua landare igokaria da eta 6 metro hazten da, beraz, zurkaitzek erabiliko duten egitura laster muntatuko dute. Eta, hauek ja apata hasi daia goruntz, besteak oraindik geli daude, eta, laiztor hasiko dira, eta horrengo pausu izango da, estruktura jatzea, posteak, alambreak, eta hortik aurrera, ikusi, zen moduan produzioa, bai gaixotasun aldetik, bai produzio aldetik. Aurten bertan ekoitziko dituzte lupuluak, eta aurrerago garagardoak eta zenbait sagardo egiteko erabiliko dituzte. Lehenengo urtean produzitzen dute, eta produktorek 6 metro inguruko altura ematen diote, baina gure gehiago ez da produktibitatea ikustea, baizik eta kalidadea. Orduan, 2 metro terdi edo ikusi nahiko izango da, eta guk altura gutxiago emango dugu. Adunako zabala sagardotegiak eta 1870 garagardoak, Heinekenen artisau barietatea, zaian landutako lupulu barietateen kukuluekin esperimentatuko dute. Behin fruituen lortutakoan, aurten lortuko dugula, aleobito eta sagardotegi edo garagardo enpresa ezberdinekin dugun konbenio eskerrak, probak egingo ditugu, bai sagardoan, bai garagardoan, eta ikusiko dugu zer moduz moldatzen den, eta ona den komertzialki ere balio duen edo ez, eta hortikan konklusioak atera. Zailako frutagintza estazioaren eta upategi esperimentalaren eginkizun nagusia emaitzak ekoizlei transferitzea da. Egia esan, Bizkaiko fruta arboletan, mahatxondoetan eta upategietan, esperimentazio horietako asko aplikatzen ari dira jada. Horri esker, Euskal Garagardo elkarteak eta sagardo ekoizleek euren konpromisoa bete ahal izango dute. Garagardoak eta sagardoak hemengo lehengaiekin bakarrik egitea.
Joan den igandean, hilak 15, Euskadiko hainbat herritan San Isidro eguna ospatu zuten. Nekazarien eta baserritarren zaindaria oso errotuta dago gure lurraldean. Egun horretan, azokak, ganadu lehiaketak eta herri kirolen erakusketak oso ohikoak izaten dira. Larrabetzu eta Arrate ditugu jai hau ospatzen duten herrien bi adibide. Gainera, aurten, eguna modu berezian bizi izan dute 2 urteko etenaldiaren ondoren pandemia zelata. Bestalde, aste honetan, maiatzaren 17tik 19 Food for Future biltzarra antolatu dute bek erakustazokan. Dagoeneko nazioarteko erreferentzia bihurtu da. Bertan, elikagaien eta edarien industriako profesionalek azken joerak, soluzioak eta teknologiak ezagutzen dituzte. Hori oso garrantzitsua baita, baliokate osoa optimizatu eta berritzeko. Hemen ere erronkak ditugu, garapen jasangarria emateko eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko. Ahalik eta energia gutxien erabili, CO2 isurketak murriztu, baita ere, eta gero elikadura ikuspegitik noski despilfarro hori, botatzen dugun elikadura hori baita ere ahalik eta gutxien edo zero izatea. Eta guzti horrei aurre egiteko horrelako kongresu batek mundu mailan kokatzen gaitu. Datorren astean, informazio zabalagoa eskainiko dizuegu biltzar garrantzitsu honi buruz. Hamabost urte dira Edurnek eta Ernestok Ilur Garden abiarazi zutela. Agurainen dago, Opakuerako bidean. Bertan, hainbat esperientzia bizitzeko aukera dago. Bikotea bertakoa da eta lehen sektorearekin lotura zuen euren familien bitartez zereal ekoizleak baitziren. Biek ala biek lehen sektorearekin eta agurainekin lotu nahi izan zuten euren bizitza, bai profesionala, bai pertsonala. Esfortzu eta gogo handiz ireki zuten lorezaintza zentroa. Ernestok berak aurkeztu digu. Bueno, pues Ilur Garden... 15 urte daramatzako Ilur Gardenen. Edurne emaztea eta biok gaude. Lorezaintza zentro bat da. Landare apaingarriak eta baratzekoak saltzen ditugu. Baita dekorazio eta lorezaintza produktuak ere. Gauza batzuk guk egiten ditugu, baina beste batzuk ez. Dekorazioa adibidez kanpotik ekartzen dugu. Ilur Gardenen balioak ikusita, eskaintzaren kalitatea eta barietatea bigarren mailan geratzen dira. Pixu handiagoa hartzen baitu, tratu jator eta gertukoak gainerakoak baino. Bezeroek eta lagunek Ilur Gardenera sartzean topatzen duten lehen gauza lorezaintzako eta dekorazioko osagarrien eremua da. Erakusketa ikustean, ideia asko datorzkizu burura, etxean, lorategian edota baserrian daukagun espazioarekin zer egin jakiteko. Halere, Ernesto eta Edurne laguntzeko eta aholku emateko prest daude beti. Osagarrien gunean, bezeroak sartu bezain laster aurkitzen duena, dekorazio gunea da. Kanpoaldeak zein barrualdeak, etxeak, baserriak, dekoratzeko osagaiak dira. Ilur Gardeneko beste eremu batean landare usaintsu eta exotikoak eta barazkiak ditugu. Produktu sorta zinez oparoa da. Barietate aukera oso zabala da eta barazkiek berdin erakartzen dituzte profesionalak zein amaterrak. Jatorri guztietako tomateak, letxugak eta kalabazinak Ilur Gardenen ezaugarri dira, baita aurrak baratze zaintzara erakartzeko haziak ere. Atal honetan mota guztietako barazkiak ditugu. Landako eta hiriko baratzeetan edota berotegietan landatzeko. Osagarri fitosanitarioak ere baditugu. Konbentzionalak zein ekologikoak. Eta gero landare usaintsuen atala dago. Jendeak baratze ekologiko bat jartzea erabakitzen duenean. Landare usaintsuak erabili ohi ditu biodibertsitatea bultzatzeko. Barazkien atalean, jendeak tomatea, letxuga, aza, kalabaza eta kalabazina eskatzen ditu gehien bat. Piper barietate asko ere baditugu. Baita haziak ere.
Jende askorik gustatzen zaio azitegiak egitea. Seme-alabei erakusteko landareak nola hazten diren. Barazki hazi ugari ere baditugu. De verdura. Leku aireztatuago batean, zuhaitz eta zuhaixken erakusketa dago. Hemen, Ilurgarden osoan bezala, denbora oso azkar igarotzen da paseatu ahala. Dena dago etiketatuta espezie bakoitzaren izenarekin. Zuhaitz eta zuhaixken ondoan fruta arbolez ere goza dezakegu. Limoi ondoak, laranjo ondoak, gaztain ondoak, udare ondoak, sagar ondoak edota gerezi ondoak. Espezie bakoitzetik barietate ugari. Fruta arbolen destinoa lorategiak edo ustiategi txikiak izaten dira. Modan dauden espeziak ere ez dira falta, pistatxo ondoa kasu. Luego dentro de nuestra selección de Gure zuhaitz eta zuhaixken artean bezeroek gehien eskatzen dituzten fruta arbolak, besteak beste, hauek dira. Sagar ondoak, udare ondoak, aran ondoak, gerezi ondoak, fruta arbola exotikoak ere baditugu. Pistatxo ondoa adibidez. Oso modan jarri da azken boladan. Gure bezero gehienak partikularrak dira. Baina beste asko sektoreko profesionalak dira. jardineros o profesionales del sector. Udaberrian Ilurgardeneko izar bihurtzen den eremu bat baldin badago, sasoiko lore eta landareen eremua da. Usain eta kolore leherketa da. Edurne eta Ernestoren lorezaintza zentrora hurbiltzen direnen gozamenerako. Untz geranioa beti da aukera oso ona. Entonces aquí lo que tenemos es todas las plantas que se... Atal honetan, sasoiko loreak daude. Terrazak eta balkoiak apaintzeko erabili ohi ditugun landareak dira. Kasu honetan, udaberriko landareak dira. Eta gehien eskatzen direnetako bat, geranioak dira. Zaingorriak ere esaten zaienak. Landare igokari hauek oso ondo saltzen dira. Mota guztietako sasoiko landareak ditugu. Denak oso egokiak, gure etxeak eta lorategiak apaintzeko. Udaberrian izaten ditugu bezero gehien. Euren espazioak apaindu nahi dituzteta. Kanpoaldeak, balkoiak, terrazak, zein barrualdeak. Sasoiko landareak dira jendeak gehien eskatzen dituenak. Batez ere udaberrian. Temporada de primavera-verano. Lore sortak ere badituzte. Mota guztietako ekitaldietarako enkargatzen dieten sorta ugarietako bat prestatu digu Edurnek. Edurne lore zentro bat egiten ari da. Izan ere, lora denda eta dekorazio atal bat ere badugu enpresetarako, udaletarako, ezkontza eta jaunartzeetarako, lore diseinuari eta lore arteari eskainitako atala da. Ernesto eta Edurne Ilurgardenekin hasi ziren, baina Basatxerri etxalde batekin eta Lumagorri Ollaskoekin osatu dute euren jarduera ekonomikoa. Euskadiko lan eremuak biziberritzearen alde lan egiten duten gazte horietakoak dira. Kaxa inguruan, Lumagorri eta Basatxerri produktuak, ingurukoak eta Arabako Errioxako ardoak erakusten eta saltzen dituzte. Pues aquí tenemos la sección Hemen dugu tokiko produktuen atala. Basatxerriko eta Lumagorriko bazkideak eta ekoizleak garenez, gure kooperatibetako produktuak saltzen ditugu. Baita inguruko produktuak ere. Arabako Errioxako ardoak, pateak, likoreak, Euskal Herriko produktuak, mota guztietakoak. de Euskal Herria. Edurne eta Ernesto agurtzeko unean, ikasle talde baten bisita jaso dute. Bisita asko izaten dituzte Ilurgardenen. Eta bertako txoko bakoitzean, nabari da bikote gaztearen ardura eta lan ona. Astelenean, 2016, Bizkaiko txakolina jatorri izenak Bizkaiko txakolinaren eguna ospatu zuen, eta ohi bezala, uztaldi berria aurkeztu zuten.
Ekitaldia San Mamesen izan zen, horrela nazioartean ezagunak diren lurraldeko bi ikur batu ziren, atletik eta txakolina. Txakolingileei, prentsari, Bizkaiko gizarteko ordezkariei eta agintariei harrera egiteko, goizean goiz hasi ziren azken ukituak ematen. Jatorri izendapenari atxikitako upategietako botilek apaintzen zuten aretoa. Asier Ormaza aktore getxotarrak gidatu zuen ekitaldia eta lehen aurkezpenaren ondoren Jose Luis Gómez Kerejeta jatorri izeneko lehendakariari lagazion hitza. Hitzaldi labur batean Jose Luisek mahastizainak eta ardogileak goraipatu eta produktuari buruz modu errazean informatzeko erabilitako etiketa eta kontraetiketa berriak nabarmendu zituen. Antxon Txapartegik Jose Luis Lejonagoitia aurkeztu zuen ohorezko mezulari izendatu berria. Jose Luis dastatze batzordeko kide beteranoetako bat da. Bere hitzaldian lurraldeko txakolinaren historia luzea izan zuen hizpide, 40 urtez txakolinaren historia kontatu digu bere idazki ugarietan. Aritza Antolinezek mezulari nagusi izendapena iragarri zion Nerea Ibarzabal bertsolariari, 2021 bateko Bizkaiko txapeldunari. Eta Nereak eskerronez jaso ere, aurrerantzean Bizkaiko txakolina defendatu eta sustatu beharko du beraz. Urtero bezala, Uztaldiko lehen botilari kortxoa atera eta Berroja upategiko Agirrebeko txakolina dastatu zuten ekitaldi instituzionalerako aukeratu baitzuten. Miren Jubero, Azurmendi jatetxeko somelie eta dastaketa batzordeko kideak egin zuen aurkezpena. Dastaren ondoren, agintariak agertokira igo eta topa egin zuten bertan zeuden guztiekin. Nereak bertso bikaina bota zuen eta denek batera kantatu zuten. Gozatu egizue aurtengo usta, gozatu egizue aurtengo usta. Amaia Antxustegi iraunkortasun eta ingurune naturaleko diputatuak Bizkaiko txakolinaren simbolismoa, errotze sakona eta etengabeko bilakaera azpimarratu zituen. Txakolina azken finean Bizkaiko nortasuna dauka, ordezkatu egiten gaitu, azkenean kosta, barrukaldea bebai, txakolinak hori errepresentatzen dago baita ere. Esan behar da bebai, eukidaben eboluzioa handia izan dela, etxean kontsumitzetik edo kontsumo lokal bat izatetik, azken finean gaur egunean, internazionalki oso errekonozitua dago, eta hori da egin den lanagaitik, produktoreak egin duten lanagaitik, denominazioak egin daben lanagaitik, beti dabiltza innovazioaren bila, produktu berriak atera nahian, eta guzti horren gainetik ezin hobea den kalitate bat bilatu nahia. Bizkaiko txakolina gure herrialdeko elikagaien industriaren parte da, gainerako industriarekin batera, etorkizunari begira egindako erronka da. Gaur aurkeztu den uzta eta bereziki gure jatorri izendapenek, eta konkretuki gaur Bizkaiko txakolinak egiten duen lana dagoela oso relazionatuta berrikuntzarekin, iraunkortasunarekin eta etorkizuneko produktuekin. Gaina gaur presidenteak aurkeztu du kategorizazio berri bat, kategorizazio berri horri beharrezkoa da, merkatu segmentazioa deitzen da, elikagaien salmentak kate osoan segmentazio baten beharra dauka, norbanakoa eta konsumitzailea gaur egun dalako oso espezifikoa bere aukeraketan, eta horrek segmentazio bat eskatzen du. Eta horregatik gaur presidenteak aurkeztu duen segmentazio berri hori oso interesgarria da gure produktuentzat eta gaur bereziki Bizkaiko txakolinanentzat. Modernizazioa etiketa berrian islatuta dago eta Jose Luisek hartaz hitz egin zigon. Berrikuntza eta hobekuntza guztiak dira mahastizainek eta ardogileek eginak eta egindako lana eskertu zien. Tenemos la etiqueta general. Etiketa orokorra daukagu. Kontseilu arautzaileak produktua kontrolatu duela adierazten digu.
Hau da, dasta batean kalitatea duela frogatu du. Beraz, merkaturatzeko adinako kalitatea du. Aurten onartu dugun araudi berriarekin, Bizkaiko txakolinari atxikitako hainbat ekoizle bereizi ahal izango ditugu. Alde batetik, ekoizten dugun ardo gaztea dago. Betiko etiketarekin dator. Beste alde batetik, upategian denbora luzez egon diren ardoak ditugu. Hauei beste dastaketa bat egin zaie eta berezi etiketa daramate. Azkenik, produktu bereziak ditugu. Egia esan ez dira txakolinak. Baina kontseilu arautzaileak onetsi ditu. Baina ez ardo bezala. Baizik eta ardo apardunak, uzta beranteko ardoak, edo eta ardo bereziak bezala. Ekoizle batek produktu berriak ikertu eta landu nahi baditu, gure aldetik ez dago arazorik. Eta hori da zuzen kontseilu arautzailetik bultzatu duguna. Desde el propio Consejo Regulador. Ugaitzek azaldu zigun urteko meteorologia nolakoa izan den eta mahatsari nola eragin dio. Urtea ondo hasi izan, udaberria ondo hasi izan egin esan da. Udaberrian bukaran apiria inguruan izotz apur bat etorri izan, eta horren lan desente mondozkun, batez be Bizkaiko barrukaldean, izotz hori ekiditeko lan desente egin gendun. Gero uda edertu hasi izan, uda bukaeran egie da eguzki askorik ezala egon, eta horren bitartez atzeratu barri izan gendula mahats bilketa, urrian hasieran gutxi gora bera egon ginen mahatsa biltzen, baina, egia da, txakolinak gradu apurtxoak bajuago haukin zeuela, nortasun berezi bat eman dio, eta nik uste dut upategitan nahiko ondo domatu egin dugula. Mirenek ardogileen jakituriaz eginiko txakolinak dastatu zituen berriro sustraia saiorako. Jatorri izenak ikerketa eta esperimentazio zentroen laguntza eta aholkularitza du. Bereziki, azpimarratzekoa da Foru Aldundiak zailan duen frutagintza estazioaren eta upategi esperimentalaren lana. Aurten oso meteorologia berezia izan dugu. Txakolin oso atlantikoa da. Iazkoa baino pitxin bat garratzagoa. Txakolin garbia, distiratsua da. Kolore hori lastozkoa du, errainu berdeskekin. Ezin hobea, usaintzen duzunean, aroma aratz eta garbiak antzematen dituzu. Fruta sagar eta udare usainak ditu. Limoia zitrikoak, limoia zala, eta lore bilgarri bat nabaritzen zaio. Ahoan, tamaina hartzen du, lore bilgarria. Sagar eta udare zaporea azaleratzen da. Freskoa, limoiaren, pomeloaren azala gogorarazten digun garraztasuna du. Eta amaieran, mingostasun txiki bat txakolin klasikoen bereizgarri dena. Aurtengo uztaldia, iazkoa baino pitxin bat garratzagoa da. Baina potentzial handikoa, ardo dotore eta freskoa da. Txakolina jatorri izen txiki baten fruitua da eta mundu osoko merkatuetan dago. Bizkaiko txakolina zigilua kalitate bermea da. Gainera, txakolingintzak kulturekarpen bat egiten du, ingurune naturala zaintzen laguntzen digu eta landa turismoa bultzatzen du.